Dantza mota sensual bat baino askoz ere gehiago dela diote praktikatzen dutenek. Kirola ere, omen da. Eta sasoi betean egotea eskatzen omen du gainera kirol horrek. Amana Ibañezek probatu nahi izan du, eta uste dut primeran moldatu dela. Ara! Da kirol bat, gorputz osoa lantzen doana, eta oso gomendagarrixa jende danantzat, animatzeko, oso femeninua da, eta oso divertigarrixa baitxa ere. Eta zelako doaia behar dira kirola praktikatzeko, indarra, teknika? Teknika aldetik behin eta aurreatzen juntan nahiko konplexua gertatzen da, baina hasiera baten, lantzen dugu gehien bat flexibilidadia, ariketak indarratzen juteko gitxinaka, eta figura konplexua geratzen junalizateko. Eta sasoiko egon behar duzue, gerritik gora, gerritik bera, dena landu behar da, ez da? Dana, bai. Dana. Igual hasiera baten geixo lantzen ditugu goikaldiak, besuak, sorbaldak, parte horredanak, baina gero eta aurreo junda, gorputz oso osua lantzen da. Abdominal partia ere, baitxere, asko. Kamiseta laburrak, fraka laburrak ere eramaten dituzue, baina ez da nahi duzuelako, ez da? Arrazoi bat dago hor. Hori da, bai. Beti eraman behar da erropa nahiko txikixa alde hortatik, bestela ezintzalako heldu. Azalaren kontaktua behar da, ez da? Hori da, bai. Eta zer erabiltzen duzue laguntzeko? Zeu zer erabiltzen duzue? Depende zer dan interesadakaguna. Adibidez, figurak eta olako kontuak eitzeko, ondo heldu biharri izaten duzu, orduan hortan erretxina erabiltzen dugu. Bestaldetik dakagu magnesioa eskalatzeko eta erabiltzen den bezala, izerdi kontuak dianian. Gogorra da, baina adikzioa sortzen dago, ez da? Zara, zuk etxean esaterako horrelako parra bat jarri duzu. Non jarri duzu, logelan? Logelan, bai. Ez dakat beste lekuik nire pisuan da, bai. Zara, barra batean dantza egiteak batzutan konotazio desberdinak izan ditu, emakume sexiekin lotuta egon da, baina hori baino gehiago da, ez da? Bai. Ematen ez doan arren hasiera baten oso kirol gogorra da. Disiplina asko eskatzen deu, oso entrenamendu zorrotzak, hori flexibilitate asko hartzeko, konstantia izan behar da norbea bere lanakin, eta bai, benetan gogorra da. Agujeta piluekin urrengo egunetan, beltzunez beteta, eskuak askotan azala altatzezatzu dana. Geroz eta ezagunagoa da, ez da, puldantza? Bai, azken urtietan indarra hartzen hasi da, baina egisa da, oain dio Euskal Herrira ez dela asko eritxi. Orduan, Rakel da, lehengua ematen doana Bilbon klasiak. Hotzak garelako izango da, igual Euskal Herrien eskarelako animeta? Posible da, baina esperantzia badako behintzate, hau jende geixo aiatzeko, da ikusten duenean, da harritxutak gelditzia, zelako gauzak norbeak alditxu nein, eta zabaltzia. Eta edo nork egin dezake hau, ninok egin aldota adibide? Bai, arazoi gabe. Do prestatu da jendea danentzat, gaztetxuentzat, nagusi xauentzat, edade guztixetan, eta ose komplexio fisiko dakan jendiantzat. Bai argalentzat, bai loditxu hauentzat, bai muskulatura ondixo dakaenak, bai pitxio dakaenak. Eta hori, azken finean ondo pasatzeko gauza bat, eta divertitzeko, eta norbean honen ateatzeko. Ondo, Amane, bikain, espero genuen moduan.